Ireki ditu ateak etorkizuna eraikiz guneak estatuan administrazio publiko batek martxan jartzen duen lehen politika publikoen laborategiak. Hub honek Europako beste hainbat hiritan lanean dabiltzan beste batzuk hartzen ditu erreferente moduan. Esaterako Londresen, Amsterdamen, Berlinen edo Kopenhagen lanean dabiltzanak eta Etorkizuna eraikiz programak planteatzen dituen ildoei erantzun gura die. Etorkizuna eraikizek egiten duena da gobernantza eredu berri bat martxan jarri, herritarrekin izan beharreko harremana transformatu erabat, eta gero baita ere, mekanismo nagusi moduan esperimentazio aktiboa jartzen du martxan. Beraz, gune honek eman nahi dio erantzun horri. Etorkizuna eraikizek erakunde, gizarte zibil, elkarte, enpresa, herritar eta bestelakoen artean aliantzak ehuntzea du zutabe. Hori horrela, Etorkizuna eraikiz gunea Gipuzkoako Foru Aldundiaren egoitzaren lehen solairuan kokatu dute, kale mailan. Gune hau beste erabilera batzuk zeuzkan gune bat zan, hemen departamentu baten espazio bat zegoen, eta guk egin duguna da guzti hau eraberritu eta benetan lotu baita ere simbolikoki sarrera nagusira. Nahi dugulako herritarrek referentzi bezala edukitzea gune hau eta jendea etortzea. Ez bakarrik eragileak, ez bakarrik elkarteak, ez bakarrik enpresak, baizik nahi dugu hiritarrak baita ere etortzea, eta kezka berezi bat baldin badaukate proiektu baten inguruan, hona etortzea eta hemen ikustea, galderak egitea, jendea egongo da, galdera erantzuteko, egongo dira, material diferenteak, informatikoak eta fisikoak, hor, azkenean hemen eduki nahi dugu referentzialtasun nagusia edukiko duen, espazio bat. Olanoren esanetan gunea funtsezkoa izango da adostasun eremu berrien sortzaile izango duen papera dela eta tamainari dagokionez 200 metro karratu ditu hiru espaziotan banatuta. Bilera gela bat, bisitariei etorkizuna eraikiz zer den azaltzeko edo azaltzea helburu izango duen eremu bat eta erabilera anitzeko beste gune bat. Etorkizuna eraikiz guneak agenda nabarmena du jada 40 ekitaldi inguru ditu eta programatuta urte amaierara arte. Tartean, mintegiak, topaketak eta hitzaldiak. Etorkizuna eraikiz foroa ere bertan egingo dute urtean 4 alditan. Aldundiko ordezkariek azaldu dute programazioa zein espazioa bera bizirik dagoen proiektu baten parte direla. Eta horrela, irekita daudela herritarrek zein gizarte eragileek egin ditzaketen ekarpenetara.